Erantzuna beti guregan dago. Erantzunak kanpoan bilatzea nik ustelkeria dela. Oain ez da zerotik hasteko momentua. Nik nire bizitzako gailurra egin dut. Ni oain nago gailur hortik jaisten. Ez? Eta ibilbide horretan ez dakat presarik. Bizikletan baldin bazoaz, ez? Normalean, ez mendatea igota gero saiatzen zea topera jaisten, ez? Momentu hori ez da iritsi. Momentua da lasai, mendate hori gailurretik jetxi, eta bihurgunetan astiro, manso, eta holako paraje edarretan paratu, disfrutatu, dastatu, eta ez da beste. Disko bakoitza da urras bat. Disko bakoitzak daka planteamentu bat. Disko bakoitzari datorkio adar berri bat. Ez naiz inoiz oso gustora sentitu diskoak amaitu eta gero. Ez, dakate olako trauma hori, ikasi beharra izan nun, disfrutatzea proiektuaren barnean nengoela. Beti nire begirada edo izan da urrengoan, ez da inoiz izan momentuan, ez? Eta, bueno, hori ikasketa potolo bat eta sakona eta oso komplikatu izan zen niretzat, baina behin hori eginda esango nizuke azkenengo bilanetan, lortu izan diala olako baretasun propio bat eta baretasun intimo bat, eta esan dizuan bezala ikasketa oso gogorra. Gaina ikasketa horiek dutena da ez direla egun batetik bestera egiten, behar dutela euren trabezio gogorra. Gazte ginela, gure motorra beti biltzen zen, motorraren revoluzioko horraz beti gorrian. Horrek esan nahi du ibili izan gehala abiadura bizian. Eta abiadura bizian zoazenen, ez, trenean ere gertatzen da bezala, jartzen baldin bazu irudia lehioan ez ezer ikusten, ez? Paratu behar zea arutzago ikusten, haratago ikusten, ez? Bestela ez ezer ikusten, eta nik uste gure egoera hori izan zala. Bizi izan genduen hainbat gauz, baino ez ginela konturatu. Behintzat bizitzak eman digu aukera, lehen disfrutatu ez genuna, eta konturatu ez genuna, oain, bizitzak eman digu olako pari baino ikaragarria. Eta ikusi dugu, nolabait gure lana zein izan zen eta zein gendun, hori lortzeko ibilbidea ez da bat ere erraza izan. Ni deabru guztiak ezautzen dut. Personalki. Nik uste ez kabina hau ez dela gune egokia horri erantzuteko. Nik deabruarekin paktua egin nun, baina hori ja aspaldiko gauzak dira, nere honena. Beti izaten da holan, ez naiz bakarra izan horretan. Deabrua oso exigentea da. Oso estua. Estuegia esango nuke. Ez, deabru horiek urteak dira. Ez, alde egin zutela nire esparrutik. Baina, mamu batzuk eta noizbenka esango izut azaltzen dirala, bai. Bai, eta bai. Ez dakat besterik. Ez. Ja, oso nekatutzen nago. Bai, nekatu egin nazu. Esango nizuke gero eta beldurtiago naizela. Baino beldur horrek ez nahuela itxotzen. Beldur horrek uste nahuela libre izaten.